Nia izenenaz, nahaz bigarren batxilergoko ikaslea hemen Anderdon ikastolan, eta pasaden urtean aurkizu nintzen lehendabiziz Urruzuno literatur lehiaketara, eta sariketa horren ondorioz, proiektu batean sartu nintzen. Proiektu honetan sartu nintzen hori Urruzuno literatur lehiaketako sariketaren ondorioz, bertan bildu ginen 20 gazte, eta 20 gazte horietatik 10 gaude sartuta proiektu honetan, eta izuna izanen gazte aldizkaria edo izanenga. Guk egiten duguna da kultur espazio bat sortu gazte sortzaileentzat euskaraz, haiek haien lanak argitaratzeko eta haiek lehiaketetatik kanpo leku bat izateko lanak argitaratzeko sormen lanak orokorrean. Orduan guk egiten duguna da luzatu gai bat, eta haiek transformatu dezakete gai hori nahi duten erara edozein formatu artistikotan, eta guk ale batean jaso eta publikatu egiten ditugu lan horiek haiei arnasgune bat bezala emateko, eta da gazteen arteko euskal kultura sustatzeko. Eta momentuz, ari da izaten oso harrera ona, batez ere hasieran eduki genuen kriston, hartu genuen kriston sorpresa, ze ez genuen espera inbeste gazte egoterik prest olako proiektu baten parte izateko, eta eduki dugu harrera superona, orduan eskertu nahi diegu lagundu gaituzten pertsona guztiei. Eta hor gaude momentuz, orain gaude 3. alea martxan jartzen, eta lanen esperoan gaude.